Jon Lazkano, beste urte betez, Laboral Kutxaren gidaritzapean, ze talde prestatu duzu aurtengo denboraldiako? Bueno, nik izango nuke talde gaztea, ez? Azkenean jende berri asko sartu da, juvenilak ere bai, eta bueno, behekin lanketa egiteko benetan ilusio handiakin da eta motivatuta. 3 lider galdu dituzu Euskaltera pasadira dako, Xabier Berasategi geratu da, Eneko Itxasparren ere oso ondo hasi da urtea, agian burua bilatu beharreko taldea duzu, ez? Bai, ez zuk esan duzu bezala hori, bai Berasategi eta Azparren ja demostratu dute hanka honekin dabiltzala eta nik uste dut gazteak ere etorriko zela, ez? Denboraldia hasi berri da, adaptazio horretan daude eta leheno beranduo errendimendu hori ateratzen egongo da gazteengandik ere bai. Fitxaketa gutxi, baina bai juniorretatik txirrendulari asko pasa dituzue eta iaz Euskal Herri mailan txirrendulari hoberenetarikoak, Alustiza, Zubeldia, baita ere Maxim Renu adibidez, hemen Iparraldekoa, apostua gazteengatik. Bai, ez, azkenean gure filosofia hortan datza, ez, gazteak hartu, talentua dutenak eta kalitatea erakusten dutenak eta beraiekin lantzea, ez. Azkenean sub-23 maila honetan 4 urte horiek zentratzen ditugu ahalik eta gien ikasi dezaten eta prestatuak izan detazen, salto eman behar baldin badute, garantia minimo batzuekin bintzat joateko. Negu luzea joan da eta ja korritzen hasteko goki. Aurten afizionatu mailako dominadore edo txirrendulari nagusitakoa izatera deitua zaude, nola ikusten duzu zure forma eta zure gaitasuna aurtengo denboraldirako? Bueno, nik uste dut forma honen hasten dela temporada, lan hona egin dugu egun, eta objektiboa beste pauso bat ematea da, txirrendulari ez dela hobetzen seitzea, eta beste urte bat. Iaz, Isasa, Etxeberria eta Iribar bezala pauso bat aurrera ematea, esan nahi du profesionaletara salto ematea, baina aurten zapore honakin geratzea afizionatutan, ez? Bai, disfruta azkenen kategoriz, hobetzen segitu eta gauzak ondokin baditu aukera iritsiko da pasatzeko baita. Zuk pertsonalki nun jarrita kasu helburua, ze lasterketa irabaztea edo lasterketetan ondo ibiltzea gustatuko litzaizuke? Hola helburu zehatzik ez dauketu bengoz, baina bai nahi detela temporada hasierako fuerte, bengo Kopa Espainia hauetan indartxo egon eta zerbait politia indikon. Bai, oso fuerte hasi gara denboraldi hau eta nola segitzen dugu eta segituko dugu prozesatzen. Zein helburukin edo nola landu duzu aurre denboraldia, ze lasterketetara begira? Saiatuko gara karrera bat irabazten eta batez ere progresatzen urte hauetan. Aurten zuri eta Xabier Berasategiri tokatuko zaizue taldea burutzea, ze iazko 3 lider gora joan dira Euskaltelera, beraz aurten zu Berasategi eta dakazuen txirrendulari mordo guztia burutzea zuei tokatuko zaizue. Bai, printzipioz bai, baina jende oso ona daukegu ekipon eta ikusiko dugu nola jungan denborada eta hor hartuko ditugu desizioak. Eskerrik asko. Zuri.